Kaixo ikusentzuleo eta ongi etorri gaurko programara. Gaur kontan bestaz bestak Atarrabiara ekarri gaitu. Izan ere hemen hasten dire bestak gaur eta jendea gogotsu dago azkeneko besta hauetara hurbildu eta udako bukaerako eta udazken hasierako besta hauetaz gozatzeko. Beraz zuek ere gogotsu bazaudete eta oraindik ez bazarete bestetaz nekatu, etorri gurekin eta gozatu Atarrabiako festetan. ¿Qué tal? Bien. Bien, hay que decir siempre. Siempre. Yo les sucede, quiero que no pudiera Karteleaketaren saribanaketarekin hasiko gara, aurtengo 2017 urteko jaietako kartelen irabazlei emango diogu saria. Beraz, bueno, horretarako antolatzen dugu beti txupinaza horretik ekitalde sume hau. Cartel presentado bajo el lema Mushu, realizado por Estichu Rodríguez Sarasola. Eta hementxe gaude aurren artean kartel lehiaketako irabazlearekin. Zure izena bihotza? Estichu Rodríguez. Eta bere laguna ekarri du saria jasotzeko ez dala? Bai. Nola izena duzuzuk? Miren Martínez. Bueno, non ikasten duzu zuek, ze eskoletan? Paez Igandan. Eta noiz aukeratu zenuten edo noiz hasi zineten marrazkia egiten zuen herriko festetarako? Ba, niri oso txikitan nintzenean gustatzen zait marraztea. Orden txiki-txikitatik hasi zarete kartelarekin lehian? Bai. Eta zu ere bai? Ez. Zuri ez zaizu asko gustatzen marraztea? Ez. Ze gustatzen zaizu zuri festa egitea agian? Bai. Eta dantzan ibiltzea ere bai? Bai. Eta gaur etorri zarete, eta zeman barrizute premioa eta guzti? Bai. Orduan superpozik egonen zara, ez da? Bai, eta oso orduri ere. Eta norekin etorri zara gaur kontan? Ba, nire lagunarekin eta nire familiarekin. Eta familiakoak egonen dire poz-pozik, Bai. Eta gero premioa eman eta joan ezarete bueltatxo bat ematera edo egin behar duzue? Ba, bai, kilikiekin joango gara. Ederki, eta kartel lehiaketa gehiago irabazti aldituzu? Ez, hau lehengokoa. Orduan gaurko eguna beresi, ez da? Bai. Eta ze marrazu zenuen kartel lehiaketan? Ba, erraldoi bat etzan da musukatzen. Ara, eta zer zagon erdin nekatua deskantzatzen edo nola? Ez, azkenengo egunean botatzen dute erraldoi bat eta jendea musukatzen dio. Ah, bai! Jo, ez ohitura polita batu zuen hemen, ez dala? Bai. Ba, disfrutatu pila bat eta ongi pasa, bai? Bai. Gero arte politak! Agur. Eta, bueno, nagusien mailan, categoría ya absoluta, conceder el único premio de 800 euros al cartel presentado bajo el lema Pareja de Tres, presentado por Iñaki Fernández Iturmendi. Tiene más pañuelos que ninguno. Ahí, sí, al lado de mí. Ahí.
gaude Mikel Oteizarekin, Atarrabiako alkatea duguna hain zuzen ere, eta txupinazoa botatzeko edo bederen festetan hasteko gogotsu dagoena. Zer moduz, Mikel? Bai, ongi, bai, esan duzun bezala gogoekin, ja hasteko, ja hemen ja giroa berotzen hasi da, bai hemen, bai kanpoan, eta bueno, ja gogoekin, ja hasteko. Bueno, konta iguzu pixka, lan handia aldu Atarrabiako festak antolatzea eta jende guztiaren gustora egotea. Bai, lan handia du udaletxean entzat, udal langileentzat kriston lana da, eta aldi berean lan handia hartzen du ere herritarrek, ez egiten dute kriston lana, bai elkarteetan, baita beraien gauza prestatzen, eta nik uste dut oso lan handia, baina aldi berean oso konpartitua eta alde horretatik pozik behintzat. Erran daiteke Atarrabia herri bat dela non parte hartze handia dagoen herri aldetik? Bai, zalantzari gabe, hemen, naiz eta Iruñetik horren gertu egon, Atarrabia oso herria da, eta herria izatea gustatzen zaio, Atarrabia berari, eta bai, egia esan parte hartzea handia, elkarteetan, eta, bueno, jendeak gogotxo hartzen ditu jaiak. Nork ez da, jaietarako beti gogoa ditugu, ez da? Hori ala da, eta herriaren aldetik aktibitatea badagola argi dago, eta euskararen aldeko badago borroka bat, edo badago lanketa bat? Bai, hombre, aurten ere saiatu gara euskaraz egingo diren ekintzak pixka gehiago areagotzen, pixka presentzia gehiago izan dezan programan, eta hala dela uste dut, baditugu batez ere aurrei zuzendutako ekintzak eta bar, eta gero musika eta orkestak eta euskaraz izango dira askok, eta nik uste dut euskara presente egongo dela, zorionez. Daude ekintza batzu pixkat udalaren presentzia edo beharrezko dena, zein dira urtengo ekintza beresiak edo? Bai, bueno, udalaren presentzia egan, nik uste dut Atarrabia berez da oso jai herrikoia dira gureak. Orduan, udalak eta bai alkatea eta bai zirengontziak ere, saiatzen gara pixkat alde batera jartzen eta herritarrei ematen garrantzia, eta protagonismoa. Hala ere, bueno, baditugu, zenbait ekimen edo ekintza non agertzen garen, baina nik uste dut benetan protagonista dela herria berak, ez? Eta gaur norek botako du txupinazoa? Bueno, gaur botako dutenak izango dira gazte batzuk, gazte diskapazidade batekin bizi diren gazteak, eta bueno, hemen dago kriston giroa etorri dira familiekin eta denekin, eta haientzat oso importantea izan da, beraie ikusteko beraien papera zein den jaietan, eta ez dakit nolabait, garrantzia handia dauka beraientzat eta guretzat ere. Orduan inklusioa ere izango da lema gaurtengo festa hauetan, ez? Zalantzari gabe, beraiena da festa ere bai, nola ez, eta gainera aurten izango duten protagonismoarekin, bereziki pozik gaude denok, bai. Espero dugu besta inklusioak izatea, ez egotea genero indarkeriarik eta bestak pozez pasatzea eta ikusiko gara. Hori da. Hori esan duzun guztia, espero dut ala izatea, espero dut jaiaetan guztio parte hartzeko eta disfrutatzeko aukera izatea, eta noski, gonbidatua zaudete, nahi duzunean etortzera. Mil esker handi. Bai, zuei.
Eman diote hasiera festei Atarrabian eta hemen gaude Irene Latasarekin, bera udaleko zinegotzia da eta gogotsu dago festak hasi direlako, zer moduz Irene? Bueno, pues orain oso pozik, atera da dena ongi, bueno, eguraldia pizkat eskas, baina bueno, ongi. Eta gaur egun berezi alda zuretzat Atarrabiako biztanle bezala edo pertsona bezala? Bai, azkenean pentsatzen zara ez, aurten berdin dela, baina ez. Beti jartzen da nola pixkat urderatasuna, bai. Azkenean urte guztiak ezberdinak dira eta naiz eta gero denak ongi joan, beti zaude nervioz, ea dena ongi aterako den, ezta? Egia da, hori da. Azkenean beti esaten duzu, bueno, dagoen dela kontrolatuta, baina, bueno, bada espada, bai. Hori da. Ederki, eta udalarekin batera gaur joaten altzarete denak bazkaltzera edo dago zerbait berexirik egiten duzena gaurko egunean? Ez. Bakarri orain, hori aperitibo hau jartzen dugu denontzako, eta gero ja bakoitza bere plana. Ederki, eta gaurko plana zein da, familiarekin joanen zara bazkaltzera edo ospatu? Eguna normalean kuadrillakin bazkaria egitea, eta bueno, gaur da, bai, farra egiteko eguna polita da. Ederki, orduan kuadriakoekin elkartu eta gaur ja karguak alde batera utzi eta festaz gozatzea. Eta gero ja gozatzea. Ederki, oso ongi pasa ederki bestak eta espero dugu asko disfrutatzea, bai? Eskerrik asko. Ni eskerra jo. Agur. Eta Peio Gurpindorekin gaude, bere ere zinegotzia da, kultura zinegotzia Atarrabian hain zuzen ere, zer moduz Peio? Ongi, ja pasada momentua eta orain mentik aurrera hobeto. Ongi, oso ongi. Urduritasuna aldago honen atzean eta prestakuntza guzti honen atzean? Bai. Osa, beti gutxi gora bera, beti dago pres eta badakigu aterako dela ongi, bai, baina hala ere, beti dago zer barruan eta pentsatzen duzu zer moderatzen den dena eta bueno, baina ongi. Eta ongi eta mendik aurrera gozatzera. Eta pixkat azaldu iguzu, zein da kultura zinegotzi batek duen papera festetan? Bueno, batez ere koordinatzea, pizka bat, gutxi gora bera, Atarrabiko jaiak eginak, komilen artean eginak daude, bai? Urtero errepikatzen dira ekintza, baina hala ere koordinatu behar duzu kolektiboen artean, jendeen artean, konsensuatu behar duzu pizka bat dena, denok elkarrekin emateko baietz, ez? Eta egin dugun zaria bai. Eta hori. Ederki, eta txupinazoa botatzeko aukeratuak izan direnak nola aukeratu dituzue? Guk denon artean aukeratzen ditugu 3, bai? Eta haien artean jendea botatzen du bai internekin, bai hemen fizikoki, baina herriko jendea aukeratzen du nor bota behar duen txupinazoa. Osa da, erabat partizipatibo eta popularra. Ederki, orduan herriaren hitza kontutan hartzen duzue beti eta... Gehiago, bai. Gero, adibidez, karteliak eta egiten dugu ere bai, hori, ea ze persona edo ze kolektibo botatzen duen txupinazo, eta gero eta gehiago gustatzen zaigu egitea da, jendeak deno elkarrekin aukeratzea. Ederki, eta bukatzeko Euskararen presentzia aurtengoan nabarmena izango alda Atarrabiako festetan. Bai, egiten dugu egun berezi bat Euskararekin, eta bai, da azken igandea egiten dugu gauza batzuk denak euskeraz, eta gero ez egun hori besterik ez. Jai guztietan, egun guztietan badago zer euskeraz, eta ja, ez da egiteagatik zer euskeraz izateagatik, baizik eta normalki, hori da, normalki izatea euskeraz gaztelaniaz den bezala.
Ederki, espero dugu pila bat disfrutatzea festetaz peio eta ikusiko gara. Bale, oso ongi, mila esker zuei. eta egun hona pasa. Zuei, bai, Agur. berdin, agur. Eta Atarrabian badaude ere bai dantzari aski finak eta ikusten duzuen bezala gainera haien jantzi berexiarekin. Eta hemen dugu haietako bat, zure izena? Aitor. Bueno, Aitor, zu hemengo altzara. Bai, noski. Eta urte asko dara mazkizu dugu dantzan? Gehiegi. Gehiegi, orduan zenbat urtekin hasi zinen gutxi gora bera? 12 urtekin odela. Eta Atarrabiako bestak berexiak aldira? Bai, nik uste Iruñerriko bestariko berenak. Onenak, ez dela? Bestango. Eta dantza gaur bakarrik egiten duzu edo bertzegunen batean ere? Urrengo igandean baita lardean, eta normalean baita ez batzakin egite dugu. Eta zenbat dantza dituzu hemen Atarrabiakoak bertakoak? Bertakoak. Edo kanpoko dantzak ere egiten koreografiak dituzue? egiten ditugu, baina, bueno, inventatzen ditugu koreografiak, baina, bueno, dantzate ditugu Euskal Herriko dantza asko. Ezberdinak. Bai, Eta neskak ere badaude zuen taldean edo dena mutilak zarete? ez, neskak. Neska gehiago, bai. Orduan, arazoa mutilekin dago. Bai, beti bezala, bai. Gutxi batzuk gara, bai. Eta beti elkarrekin dantzatzen duzu edo nola funtzionatzen duzu? Bai, dantza talde guztiak bezala, mutilen dantzak eta nesken dantzak eta gero mixtoak. Ederki eta bukatzeko, haunditzen tren altzen alduzu edo ensaiatzen duzu gaurko egun berexirako? Bueno, gaztetxoak gehiago, guia, zarrak, gutxiago, baina bai, astean bitan egiten dugu. Eta jantzi hauen nondik ateratzen dituzue, dantzi eder hauek? Otxagabiakoak dira, gure jantziak dira, baina otxagikoak. Ederki, disfrutatu pila bat festetaz eta ikusiko gara, bai? Bai, venga, ale, agur, esker. Eta hementxe gaude Atarrabiako gazteenekin, poz-pozik daudela ere bai bestak hasi direlako eta euriari aurpegi ona jarri zurbildu dira ona, zuen izena? Aitana. Jone. Maialen. June. Bueno, urtero etortzen alzarete udaletxera festen hasiera ikustera. Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena Atarrabiako festetan? Kilikia korrika egin ongi pasatu. Ederki, orduen kilikizaleak zarete? Bai. Eta ze gehiago egiten duzu, dantzatzera ere hurbiltzen alzarete? Bai. Bai, pixka bat dantzatzen duzue? Bai. Bai, eta bazkariak eta edukitzen aldituzue familiakin, kuadrillarekin? Nik ez. Bakarrik lagunak eta listo. Orduan lagunekin ateratzen zara? Bai, ni bai. Ederki, eta zuek familiakoekin eta planak egiten dituzu ere bai? Batzuetan. Nahiago zuen lagunekin, Bai, txutxeak eta. Oi ama, orduan txutxeak joan erostera eta gauetan ateratzen alzarete pixkat. Ni ez. Zuetako baten bat ateratzen da? Ni ez. Orduan, Tenoseak. duzten, oraindik ez? Ez. Eta orduan egunez egiten duzu zuek festa gehien? Bai. Eta joaten alzarete autos de txoketa hoietara? Bai. Kak bai, gustatzen zaizkizu? osoa. Ah, bai, han pasatzen duzue? Bai. Eta badago ekintza berezien bat gustatzen zaizuena? Kilikiak. Kilikia, bueno, ateratzera doaz, beraz, disfrutatu pila bat eta ikusiko gara, bale? Gero arte politak. Gero arte. Agur.
dantza jaialdi honetara. Hasi gara gogor, hasi gara fuerte, lehenengo dantza Otxarrabiako dantzak izan dira. Horretarako izan dugu gure betiko dantzarien laguntza, eta kriston esfortza egin dute gaurkoan berriz ere gurekin egoteko.
Dantzak ikusi ditugu aski ongi aitu dire dantza ezberdinak eta leku ezberdinetako dantzak dantzatzen, eta hemen dugu haietako bat, zure izena? Leire. Bueno, Leire, konta iguzu noiztik zabiltzazu dantzan? Lehen hezkuntzako lehenengo mailatik. Eta zen bazarete dantza taldean? Bagara pilo bat, agian 50 edo, baina orain aktiboki, gode 25 gutxi gora bera, eta orain Atarrabiako jaietarako adibidez, hartzen ditugu zaharrak joan direnak, egiteko aktuazio handi bat. Ederki, eta denbora asko eramaten aldu dantza guzti hauek prestatzea eta lantzeak? Bai, Atarrabiako jaietarako gehien bat hartzen ditugu 2 hilabete dola entzaiatzeko benak, eta 2 egunez astero, hasi que bai, ondo egiteko. Ederki, eta dantzak nola aukeratzen dituzu edo urtero berdinak egiten dira? Ez, saiatzen gara pixka bat desberdinak egiten, eta bai hori, egiten ditugu, segunta zerantzatzen dugun aurreko urteetan tala, ez errepikatzeko aldatzen ditugu, eta gero errepikatzen dira batzuk, baina bueno. Bueno, gaur ikusi ditugu hainbat dantza, ikusi ditugunetatik zein errango zenuke dela zaiena edo kostatzen dena gehien? Gehien, agian, neskena, ni nesketatik hitz egiten dut, agian bostitzea, zinta dantzarena, hori gehien bat dela koordinazioak eta eskuak eta hankak egiteko, eta bueno, baina ondo. Eta gazteak animatzen aldire dantzak ikastera eta balduzue generazio berri pixkat animatzeko eta aurrera egiteko. Bai, Atarrabian badade txiki pila bat, ez dakit direran 60 edola, eta gutxinaka azten dira igotzen eta azkenean talde handian bukatuko dute. Eta mutilak ere badaude? Ez, mutilak ez, baitugu gutxi hor. Orden horiek ongi zaindu eta bederen horiek mantentzen duten eta aurrera jarraitzen duten, ez da? Bai. Eta zein da Atarrabiako festetarako plana? Batak eta orain adibidez badaukagu Bazkari herrikoia, eta gero badaukagu trikipoteo bat herritik, eta gero gauean kontzertuak dela. Ederki, orduan gazteendako ere bai badago tartea, ez dela? Bai, ditugu txoknak, eta gero aktibitate ezberdinak baita gazteentzako eta ondo pasatzeko. Bukatzeko, badago bertzegunen bat ere bai dantzatuko duzuna txikitxoekin agian eta taldean? Bai, txikiek urrengo larun batean dantzatu dute dela txupinazo txiki, eta bere dantzatuko dute larun bat horretan. Elegante, ederki pasa festak eta mila esker. Mila esker zuri. Atarrabiako txupinazoa ikusi dugu dantzetan egon gara eta argi dago bai euskal dantzarako, bai bestarako ere bai afizioa eta habilitatea badutela, baina agurtzeko ordua da izan ere besta eta ospakizunak leku guztietan gaude eta leku guztietara iritsi nahi dugu. Mila esker hor egoteagatik eta nahi duzuen arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.